Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude nahi duzuen bizitza sortzen super sekretu hauek aplikatzen, espero dut baietz. Gure bizitza sortzen hasteko aukeraketa bat egin behar dugu. Hau da, harreman onak eduki nahi ditugu, osasun ona eduki nahi dugu, dirutxo bat aurreztu, hauek ez diren beste aukera guztiak baztertu behar ditugu. Ikusi nahi duzu bidea, gelditu hemen eta jakingo duzu aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu trilogia eder honetan dituzula supersekretu guztiak zure eskura oraintxe bertan. Eta web horrian ere, kriston entrenamendua zure bizitza txikitatik sortzeko. Sartu eta ikusiko duzu. Normalean, bizitzan taldeka mugitzen gea. Taldeak dituen sinismenak barneratzen ditugu, adibidez gure lagun taldea, abeslari baten zaleak balin bagea, edo talde handia lurralde bat, kontinente bat. Lurralde batean gehiengo bat negatibitate batean murgiltzen bada, kutsatzen hasiko gea beste guztiak ere bai. Adibidez esaten danean, diru gutxi duela lurralde batek, pixkanaka hori guztia bai telebistan eta toki guztitan entzuten dugunean gu ere kutsatuko gea. Garrantzitsuena zer da ulertzea denok konektatuak gaudela, sare energetiko baten parte gea. Eta beraz, guk egiten eta pentsatzen duguna eragina dauka. Beraz, pentsatu zer nahi diozun eman munduari, jarrera kaltegarriak edo onura dutenak. Adibidez, zure eskolako gelarekin berdin gertatuko da, pentsatzen baduzu gehiengoak desastre bat zeatela, desastre bat izango zeate. Baina, erabakitzen baduzue pentsatzea, kriston onak zeatela, pixkanaka sinismen horiek zabaldu egingo dira. Beraz, gugatik eta taldearengatik eta pertsona guztiengatik egin dezakegun hoberena, zer da gure bizitzaren ardura hartu eta ahalik eta pentsamendu eta emozio positiboak sentitzen eta pentsatzen egon. Eremu guztietan bizitza eder bat edukitzeko eta energia politori denontzako kutsatzeko. Denok txikitatik sinistu behar dugu, gure ametsen bila joan gaitezkela eta gure bizitza sor dezakegula. Agian denok ez dugu lortuko, baina norberetik hasi behar gara. Bizitza hobe bat utzi nahi duzu eta bestei ere lagundu? Aukeratu pentsamendu egokiak eta ekintza egokiak. Osasuna landu eta bilatu ere oztopoak gainditzeko bideak. Horrela, eredu bikaina izango gara. Txutxumutxuak baztertu. Batzuek jendea kritikatu egiten dute eta giro txarra kutsatzen dute. Zuk zer aukeratzen duzu? Kritikatzen dutenek ez dute giro ona sortzen, baina beraiei ere ez dionik egiten. Zergatik? Bueltan etorriko zaielako, bera kritikatzen badu, bera taldetikan joaten danean, berari buruzarituko dira txutxumutxuka. Osasuna zeinek kudeatzen dute dituzun pentsamendu eta emozioak. Beraz, txutxumutxuka dabiltzanak eta onura bilatzen ez dutenak, zer eukiko dute? Bueltan, berdina. Orduan zu pentsatu, zer nahi duzu? Kontaidazu, ze bide hartuko duzun, aurrera supertxikiak eta superfamilia. Nahi dute eta ikon volumena, gorputzek eskatzen deguz, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da bueltak eman, ban, akabu bako.